Afrika beltzak gure planetako txoko aberatsenetako bat eskutatzen du bere erraietan. Kongoko Errepublika Demokratikoaren gainetik hegan eginezkero ikus daitekeen parajea. 2 milioi kilometro karratuko landaretza ikusgarria. Oihan izugarri honek Afrikako 7 herrialderen mugak gainditzen ditu. Amazonakoaren ondotik munduko handiena. Ekuatoreak zeharkatzen du Kongoko lurraldea. Heren bat hego hemisferioan kokatzen da, beste 2 herenak ipar hemisferioan. Horregatik, urtean egiten duen euri kantitatea bereziki handia da bertan. Klima horrek ekuatoreko baso hezearen iraupena bermatzen du. Basoan barneratzea biodibertsitatearen erreinuan murgiltzea da. Hegazti, intsektu, narrasti, zuhaitz eta landareak. Tamaina handi eta txikiko ugaztunei ere ematen die babesa oihanak. Paisaia ostotsu horren babesean bizi dira espezie askotako tximino, txinpantze eta gorilak. Mendebaldeko lautadako gorilak dira horiek. Orain dela gutxiko ikerketa batzuen arabera, 125.000 gorila bizi dira Kongoko basoetan, zientzialariek aurkitzea espero zutenaren bikoitza. Gorilak nomadak dira, eta hedadura handiko lurraldeak behar izaten dituzte bizitzeko. Kongon zehazki, 57.000 kilometro karratuko zabalunean aurkitu dituzte banatuta. 5 eta 30 kide arteko taldetan bizi dira, talde bakoitzak heldu bat buru duela. Fruitu eta landare zerikatzen dira, eta 3 edo 4 urtetik behin ugaltzen dira. Oihanean ez dute areriorik, gizakia dute etsai nagusia. Deforestazioa, bizilekuaren murrizketa eta elikatzeko edo arrazoi kulturalengatik gizakiak egiten duen eiza dira espeziaren murrizketaren arrazoi nagusiak. Munduan desagertzeko arriskuan dauden 624 primate espezietako bat baino ez da.